Udalak liburu bat argitaratu du. Liburu horretan, zebrabideak zertarako diren esaten da. Kaixo, ikusentzuleok. Hau, zebrabidea da. Eta hau, liburu bat. Zebrabidea, galtzada gurutzatzeko pasabidea da. Liburua, zebrabideak erabiltzeko gida da. Zebrabidea, marra zuriz pintatuta dago. Liburuan testuak eta irudiak daude. Liburua udalak argitaratu du. Udalak esaten du oso gaizki portatzen garela zebrabideetan, eta hainbat aholku eta agindu ematen ditu. Orain, adibide batzuk ikusiko ditugu. Zebrabidea gurutzatu aurretik, ondo begiratzea aholkatzen da. Arin gurutzatzea hobesten da. Norbait laguntzen dugunean, esku batez trafikoa gelditzea proposatzen da. Bizikletarekin goazenean, oinez gurutzatzea agintzen da. Zebrabidearen erdian, ez pentsatzea agintzen da. Pintura zuria kontu zapaltzea proposatzen da. Honelako 11 aholku aurkituko duzue liburuxka honetan. Aholku hauei esker, hobeto ibiliko gara denok. Ana Miru, Mirutegiarentzat. Eskerrik asko, Ana. Kontu zibili eta egin kaso liburuari. Arin gurutzatzea hobesten da. Norbait laguntzen dugunean, esku batez trafikoa gelditzea proposatzen da. Pintura zuria kontu zapaltzea proposatzen da.